Hori da. Hain urrutik. Bai, eskerrik asko. Eskerrik asko. Kirmen, New Yorken askatasunaren estatuan dago, erraldoi. Azturi noiz jarri behar dizute ondarrun itxasaurren bada erolako plaketxo bat edo? Ez du nahi olako nik. Ez duzu nahi? Ez. Kale bat izure izena edo? Ez. Plazatxu bateri ero. Bakizu, Gabriel Arestik ere gauza bera zaten zuen, da gero begira zema Gabriel Aresti dauden. Berak ere gauza bera zaten zuen. Ez zuen nahi kaleri, ez zuen nahi ezer. Bueno, igual iritsiko da bermentua, hori da. Gero herri guztitan topako. Hori da, igual oainez baino. Baina irudiak eta hola, ez zaizkit asko. Norbere itxurako irudiak eta estetika. Zer nuke ikusiko hola? Ondarrun? Ondarrun sagarra ondia, karkara edo, isturen bat edo. Ez da iza. Ez. Bueno, New York Bilbao abioi hartu eta Eusko Ikaskuntzaren saria, jaso berri duzu, nola hartu duzu saria? Ba, oso ondo. Ikaragarrizko saria da, oso sari ona da. Oso sari ona da, Ematen dute, epaimaian daude, gure unibertsitate guztietako errektoreak. 7 unibertsitate. Iparraldekoak eta hegoaldekoak. Eta irabazi dutenen zerrenda ikaragarria da. Pasada bada. Hor daude, Montxar Mendariz, Maria Zunlanda, Bernarda Txaga, Txillida, ikaragarria da zerrenda. Bueno, pixkat txikitu denez. Atzo, zerrendako batzuk esan zituzten da, hola, alkien horrela iten. Banoa, ez? Eta hori da. Non dago atea, du. Eta hau nola izaten da, noiz hortxe egin zizuten egon? Jo, zenuen berri hau. Hau izaten da, kandidatura aurkezten dute, ez da? Nire kasuan izan ziren, Iñaki Goirizelaia, Iñako Perez Iglesias, eta bueno, ez, alako oso talde handia azkenean bildu zen, 16 lagun edo. Mikel Urdangarin tartean, John Maia, bueno, ikaragarria. Orduan, afari batzuk baitu zorren. Bai, hori da. Da gero unibertsitateko irakasleak, nire irakasleak izan zirenak, ez dakiz, bueno, jende asko. Eta hori, banekien aurkeztu zutela nire izena, baina gero ez nekien noiz ebazten zen, segunetan. Eta hori, nilo nengoen. 6 ordu. 6 ordu beranduago, klaro. Baina horrez igual, jakin izan bazen igual ez. Orduan, New Yorkera iriz, hori ez, mugikurra itzali egiten du gauean, da batean piztu nuen, da zorionak, ez da gizeta zorionak, zergatik. Zer egin dut orain. Eta Ana Urkiza, Eusko Ikaskuntzako lehendakari egon zen niri deika, eta ezin harrapatuta, eta azkenean poz handia izan zen, bai. Baina, imaginatu, goizeko 6 aldera esnatzen gara, hemen 12 tardiak ziren, ez? Eta ja, jendea bazekien berria eman da zegoen. Bueno, aipatute zure kurrikuluma, zure ibilbideagatik, esan dute idazle berritzailea zarela, sustraietatik idazten duzula, nola jasotze dituzu laudorio guzti horiek? Bueno, ondo, ez? Maitasun keinua dira, ez? Eta rekonozimentua da, ez? Ondo. Ni beti saiatzen naiz molde berriak bilatzen literaturarako. Ez gustatzen beti idatzi den bezala idaztea, ez? Ofizioa ondo dago, eta urteekin uste dut badaukadala ofizioa, baina hortaz aparte beti gustatzen zait apurtzea, ez? Pixka bat moldeak apurtzea eta bestera bateko liburuak idaztea, eta beti desberdinak, albaldin bada. Gero, pentsatzen dugu, hitzaldi horiek ere ondo prestatuak izango direla, ez da hitz horiek ondo neurtuak, eta zure kasuan, aipatu zen dituen kontzeptu batzuk aipatuko ditugu, edertasunarena. Bai. Ederminak jota zaude? Bai. Akizu, duela gutxi egon naiz Florentzian, hango idazleen egoitza batean, eta joan nintzen, Uffizi museora, eta negar egin nuen kuadroekin. Bai, negarra, Ra. Baina, negar
fizikoa, Baina osea, malkoa. Bai. Orduan, ni naiz oso edertasunak betidanik harrapatu izan hau asko, ez? Eta azkenean, helburuetako bat hori da, ez? Gauza ederrak idaztea, hori bilatzen dut, edertasuna bilatzen dut. Bigarren bulkada bat aipatu zenuen, libertatea. Bai. Libertateak egin zaitu idazle? Bai, desobedientziak pixka bat, ez? Bai, ni beti izan nahi desobedientea, ez? Enuen, ama beti izaten dit, nik nahi duena egitekoa naizela. Bai, eta gero intsumitua, eta gero ez dakizer, eta bueno, ez pixka bat nire bidea egiten beti alegindu naiz. Eta gainera askatasun hori erabiltzen dut baita ere sortzeko, ez? Eta baita ere, zubiak eraikitzeko desberdinen artean. Beti izan naizola tipo oso, ez dakit, librea zentzu hortan, ez? Eta saiatu izan naiz mugak apurtzen, mugen artean, ez? Muga ideologikoak, muga fisikoak, dena. Eta hor, batetik bestera ibiltzen, ez? Eta, bueno, hori, bada ere, bueno, ez? Puntu libre bat izatearena, ez? Bai, zubiak aipatu dituzu, ezer ez dutenekin lotura bat ere sentitzen duzu. Bai, hori liburu guztietan, hasieratik. Egin nuen lehengo gauza, bueno, izan zen Lizardiri buruzko liburuero bat, Jon Elordirekin, lekitxarra. Baina gero ja, egin nuen lehengo gauzatxo izan zen, ikuskizun bat, Bar Puerto izan zena, Mikel Urdangarinekin, Josu Izaguirrerekin, eta izan zen, jaso, jende normala, ondarrukoa, Galiziatik etorritako arrantzaleak, kartzelan egon zen gudari bat, Iesaren, bueno, ez, oldarraldi hori pasatu zuen emakume bat. Eta horiekin donokin egin genuen, eta Mikelen kantekin ikuskizuna. Orduan hori beti eduki dut, ez? Hori ez, baztertuengan argia jartzeko joera, ez? Hori Walter Benjaminek esaten zuen, ez? Fokoa jarri behar da beti iluna dagoen tokian. Bestela ez du zentzurik, fokoak. Ez du zentzurik. Orduan, nobeletan beti agertzen dira, hori ez, pixkat, baztertuak, emakumeak asko agertzen dira, migrariak asko, kakotxarteko galtzaile horiek, ez? Bueno, euskararekiko maitasunagatik galdetu izan dizugunean, beti amama aipatu izan duzu. Bai. Eta atzo Mari Jesi batzuk abestu zen dituen beregandik jasoak, ez da? Bai. Halako ahozko transmisio bat eman zizulako amamak. Bai, oso entonazio txarrarekin, baina kantatu nuen. Lagunduko dizugu, pixka bat, hemen abesteko gaitasuna badago, eta... Kantatzen edu zuen? Bai, zerbait, bai. Bueno, kantatu nuena hausen izan zen, a ber. Bilotxi bazagoz ere, zuetzera la pobria, zeruan josita dago, zuretzako erropia iren da. Zeruan josita dago, zuretzako erropia. Eta ni txikitan, amonak zeukan memoria zen ikaragarria. Zekizkien kantak buruz, euskal kantak, bertsoak, memoria ikaragarrizkoa zeukan emakumeak. Eta ni horrela, egoten nintzen liluratuta, bera entzuten beti. Eta esan nuen, nola, pobrea zara, baina umea zara, baina ez dakozu arroparik, baina gero zeruan eukiko duzu arropa. Eta ja konturatzen nintzen figura literario bat erabiltzen ari zela amama. Eta nire hasierako literatura erenganako hurbilpena horrekin izan zen, amonaren ahozko tradizioarekin. Eta gero ja, hazintzen irakurtzen, ze, oso lotxatian nintzen da, liburuek, laguntzen zizuten, babesten zizuten. Besteak beste, amonak euskara ere noski eman zizun, eta atzozuk, aipatu zenuen beste gauza polit bat izan zen, euskarak zorteko egin zaituela, ikus ezagun. Zorteko sentitzen naiz. Euskaldun izan da, berezi, desberdin, ni neu.
Diot euskaldun izatearen kontzientzia argi eta baikor bat izan behar dugula. Eta ideia hori helarazten jakin, lehenik eta ben, etxekoei, euskal herritarrei. Euskara da etorkizunaren, aurrerakuntzaren, dibertsitatearen, justiziaren sinonimo. Euskaraz hitz eginez, mundua ari gara koloreztatzen. Lago politxa. Oso ederra. Ederra. Bai, harritzen hau, nire hitzak izatea. Irmen, baina tartean Euskararen zama ere aipatu zenuen. Zergatik da Euskara zama, batzuentzat? Zama gisa ikusten dutelako, ez? Ikasi beharra, ez dakiz zer, ez? Pixkat badago hor, ez? Giro batzu eta gauza pesau bat bezala, baina nik uste dut, erabat aldatu behar dugula ikuspegia eta jendea sentitu behar du, gauza polit bat ari dela egiten, ez? Euskaraz hitz egiten duenean, euskaraz hitz egiten duenean, eta ikasten ari denean, edo erabiltzen ari denean, baita ere, ez? Euskaldunok askotan jotzen dugu gaztelaniara. Orduan, euskara dago lotua ekologiarekin. Ez? Mundu diverso bat egiteko hitz egin euskaraz. Mundu, ez? Garapen jasangarria nahi dugun artean, ez? Garapen jasangarri hori izan da dila baita ere kulturekin, munduko kultura guztiekin, eta tartean euskara, ez? Zergatik ez? Gauza polit bat bezala hartu behar du jendeak euskara. Gauza, eder bat, eta, bueno, birziklatzera joten zarenean ondo sentitzen zaren moduan. Euskaraz hitz egin da ere, ondo, munduaren dibertsitatearen aldeari naiz. Eta transmisio hori etxean gertatu behar da? Ez, etxean edo kalean baita ere, ez? Ez du zertan etxean. Nik lagun asko ditut gero ikasi dutenak, helduaroan ikasi dutenak euskara, eta beste batzu txikitan ikasi dutenak, gero, ez dute, hori da, ez dute erabiltzen. Orduan ez du zer ikusirik horrekin. Zerbada kontzientziak bai, ez da? Bai, kontzientziak beti, baina, bueno, Gasteizen bizi izan naiz urte askoan, eta hango nire lagunek ez zekiten euskaraz, eta, bueno, migrarien familietako ziren asko, eta gero ikasi zuten, eta orain, erabili egiten dute euskara beraien seme alabekin.